hiru partaide ditugu. Zurrelako hiru partaide. Grabando. Eta Arri Marizorena. Lehenengoarekin hasiko gara. Lehenengoa mesedez Arri Marizorena. Aurrera mesedez. Guztiak kontatzen ditu askotan klasian eta askotan klasian eta gauza diseinatzen ditu bitartian digiaren mundua dauka bihotzian eta bere bombardei aurikularrian rastekin helduko da egunen batian. Bilbotik dator iPadarekin gauza berriak tuiteatzen Platonkan eta gainontzekoen eraginak erakusten kurtso osoa pasatzen dugu haien egia bilatzen baina ikasle eta inor ez dio ezer ulertzen eta gero bere azterketak ez ditu inork aprobatzen eta gero bere azterketak ez ditu inork aprobatzen. Alegitik dator gure ehiztaria euskalki guztiak ondo ikasiak beti erabiltzen du beti epentasia naiz da denbora asko ez duk esperientzia. Opa bai! Maiatza da, eta Arrik eta Lexek historiako azterketa gainditzeko azkeneko saiakera daukate. Asko lan egin dute eta klase iritsi dira eta bat isek laugarren txostena jarri. Aio! Nik ere ez ikasi dago iruzkia gintzatik. Azkenian heldu da eguna, historian kontrolekua, eta klasera sartu orduko, txosten madarikatua. Honi buruz ideirik ez daukat, da oso komplikatua, ea iruzkinarekin soilik, jartzen didan gainditua.
Tienes que mover. No, pero que claro. Así como si. Ah, que ya está sin. No se ve ni eso. Me cansé de sentir que no valía y mis lágrimas rodaron por mi piel. Me miraba en el espejo y no me hallaba. Yo era solo una sombra de la piel. Mercedes, Gure, para allá. Cámbiame de piel, vísteme de reina, ponme unos tacones, píntame a mente, que hago todo más claro. Con tus manos por las caras. ¡Apágate! Arantzazu? Bai, Arantzazu beti berandu. Txaparkatzen nengoen. Bueno, eta hau da gure epaimaia. Nerea lasku nahi? Bueno, lehen presentatu naiz, baina, bueno, beste egingo dut. Ni dakizuenez, batxillergoko orientatzailea naiz, eta gainera matematikari ezin dira. Bueno, honea, zoriontasunaren bila etorri gara, así que zapere haude. Eta, Arantzazu horretxo. Bueno, ni Arantzazu naiz, biologa eta pintoreska. Painte. Hau da gure epaimaia eta nereko partaidearekin hasiko gara, eta bera, mendizalea da, beti pirinotatik handabil. Gora, bera, asteburu osoak pasatu ditu Pirineotan, amaika beste mendi guztietan. Bueno, mesedez, bere leloa, non gogoa antzangoa da. Mesedez, Imanol Muro! Imanol naiz, eta, bueno, Negunea, namazaz bihorru edo, Zeko zazpita lamaiketako hain, eta pixkat ikasi, eta, bueno, eskalatzea, eta, bueno, pixkat ikasi, eta punto. Asko prestatu duzu, ezta? Bueno, hain tartean, eukan hor, 5.000 metroko mendia bitaltan dugu, eta hor tartean, pixkat ikasi. Zuk ez duzu aldatu behar, perfektua zera dela. Esko altezu, eta, bueno, ni proiektu hain ez juna ez, denbora gehiago eramaz mendia juna eta...
de los domingos me pillaba el sofá. Bueno, eta orain bigarren partaideak etxean oso gaizki pasatzen. Etxean txoni deitzen diote, lagunek txoni deitzen diote, irakaslek ere txoni deitzen diote. Berak aldaketa baina du. Eta bete dioan. En la discoteca la peta. Mesedez, sardadilla Vanessa. Eso. Neri festa me brilla, tío. Es que el barrio me dice Hacela y la de Tony, porque yo fosforito. Que yo flipo con el barrio. Esta es la bomba. A ver, meses. Zertara etorri zara honea. Zertara etorri zara honea. O sea, estás en el tóxano, en el underground. O sea, atera, sasatu, atera, Barkatu, baina niga, puta madre. Flipo, tío, es que aquí la gente en el barrio... Bueno, platoa, sutan daukagu, beraz. Bazen iragarkietara. Hay cosas que dices. ¿Qué pasa? Etxean ikartolan esaten didate, eta arreli atzera lanera matxa izateko. Eta zenik esaten dizu hori, Santi. Amatxo, aitatxo. Ikastolan kontatu didate, ez zarete lan ere benetako gurasoa. Maialen hilegorriak. Baina, oie egiten hori? La cola. Me miraba en el espejo y Hemen gara berriro ere iragarketatik bueltan. Eta hirugarren partaidea pasatzegu. Hirugarren partaidea oso matematikaria da eta fizikari bikaina. Bere leloa historiatik etorri delako edo horrela ziozaia. Bueno, hemen daukagu Iñaki Rodríguez. Mesedez nerea aurrera begira liburua. Beharrez. Bueno, a ver, honen kritikak, egin behar da. Bueno, azteko, opa, dutzoiek poltsikoan. Zuk ez ez du behar aldaketa radikalik. Ordu, ni komendatzen dizudana da, bueno, zera egitea. Bueno, gaurreko be. Azuk betaurrekoak. ¿Cómo que betaurrekoak? Azuk betaurrekoak, bota marra. Txistikariak asteak cámbiame, te pido, vísteme de reina, ponme unos tacones, píntame a media. Es que en nuestra casa les
Katrina, atea Maiale. Maiale. Eta zuek aukeratu barko duzu irabazlea. Altaria. Hawaiianak, txalo gara bat! Kaixo guztioi, gure hona bi urte dantza prestatzen, eta kriston estiloa dugu. Musika mesure. Bueno, eta hau da, gero prestatu dugu guztia. Txalo gara bat, Ez eta batatzen. Ez dozteritik gazia nahi noak. Bueno, egingo du. Ez, esan dira sartzaiz guztetor txabararekin eri begira hor. Ez, iruzkinak klabea direla, eta zitu egiten da Euskadiko ikasle txarrena. Eta horrexiagatik, jarriko dut 10 bat. Ez du ezer egin. Bigarren partaideak hartuko du parte. Izan daitezela, guekin
A ver, Eta orain, bozkatuko duzue. Txalo, fuerte bat eman, gehien gustatu zaizuenari. Hawaiianak! Eta Wikeste! Argi dago nork irabazi duenez. Bai! Hawaiianak! Bueno, iyo, Euskal Herrian gaudela, egingo du Mikel Laboaren interpretazioa. Baki, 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 Benetazko Mikel Laboa itxoiten du, eta berak abestuko du. Bai, etorri daia benetazko Mikel Laboa, mesedez.
bien te ves.